aurrenetako bilera publiko baino lehen, guatzen ez deitu ziatela batzuk, hor hasieran ibili izan jendea, eta hor bat, gero asko ez zana nabarmenduela, baina bai hasieran bultzatzen ibili izana, Antxon Izagirre izan zen. Baita Kike, Martxelo... Kontua da, ez zeola hori prentsa idatzia, orduan ez zeon ohitura bat irakurtzeko, ez baldin maziren liburuk edo hola. Orduan nahi izan zerbait egin ja, egunerokotasun baten edo jendea engantzatzeko. Eta orduan lehenengo zea izan zen nik uste egitura, zertaz hitz egingo du. Izango aldegu notizik betetzeko, gero pixka geroago, atariaz, egunero sortu zanen ere, baina lehen 15 hilabetekariatik 15 basa ginen, eta gero ja egunkaria sortu genunen, egunero idazteko, 8 horri betetzeko izango dugu, nahiko informazio eta nahiko gai eta hori. Jogatzen ez etxea joan eta aldizkari bat, ez neokan inongo referentziarik, eta marrezkitxe batzuk egin, letra gero zero alean gaizki atasan dena, jarrita zegoena da. Publizidea jarri izan gainen. Guen ikuste eta hotxan batek. Ateak zien albistea eta tapatu inzien publizidea ez da gize. Atak tapatuta, letrak ere zegoen nola radioekin eta etzan atera, oso... Bueno, azaleko diseinua ineki peldekin zuen, eta logoa, borobila eta hola. Gero, bigarren aldean... Original behakindako izen letra raro batzuk gintala, baina pixka bat diseinu banaketa hori. Eta gero zule egitezen egunero aldizkari bat izeko. Letrak dira nik eginda, rotula gaiokin eginda, eta bigarren aldeako izan, hau ez da posible. Eta orduan ez dira atea zan, maketatuta, zakin nola. Ez que orduan kamarik ez genuen. Ez zitzen bururatzen ere guk ateratzea. Argian ere oso markauta zen kazetaria eta argazkilaria. Eta egunkarian sorrean ez ziren argazkilari batzu, baina segitze be, baina ez oso desberdinta zuen orduan rebelatzea, azte zagoin pensatzen eta, jute zan, bere denbora utzi, bere denda utzi, normal denda zegoeten. Bai, eta juten zan ez daki noa, berrobira edo... Berarekin, gero behar errebelatu argazkia, jute inden dara, ja argazki errebelatu ditu, hartu, esatea kristoteno, oaingo ikuspeitik kriston lana, eta 0 pesetas, klaro. Bai, hori erantzuna oso da, jendea eta kalean eta komentariok eta... Egia da, saiatu ginela asko, eta hori komentatzen zen, jende guztien gana iegatzea, ez, kirol talde gara, zenbat eta handigok, horiek atera behar diazik, jende horrek irakurri neko du hori, asaltzen dalako, jardun bai egin zala lan bat, jende askorentzat, nola iegatu. Lehenengo aldiz, publiko ateatzeko aukera eman zuen. Euskeraz irakurtzea, baina gehiago esan nik uste, gizartean euskera nolabait sartzea, ez? Bai, igual, esan duzuna, zein inoiz ez duna euskeraz hitz ez, batean bere burua ikustea, ostras, aldizkari baten, eta ni hemen azaltzen ez da. Euskeraz zan, eta euskera aizinet sartzen hor nolabait modu positibo baten, ez? Oso erakargarri baten, eta nola zan. Eta horren ingurun jendea pixka bat, modu sutil baten kontzientziatzea igual. Importantea da nabarmentzea gaur egunko hedabideen ikuspegitik altzaundin sorrerak eta tokiko hedabideen eta euskarazko hedabideen sorrerak ekarri duen beste puntu importantea da hizkuntzan beharren normalizazioa. Guk bat egun hori ditzen dugu. Eredu bat inda dago, korpus bat inda dago, eta euskarazko hedabideko zentura mentzatzen da. Indutela eta altzaundik ino baina, bere eskualdeko zirrutan. Badaki egun hori idatzi berdian abisteak, badaki reportajea nola idatzi berdian. Joan dala 30 urte eredu hori apenas zegoen eredu hori. Osatu da, eta hortik osatu ari izan dira, euskaltzaindiak dituen hiztegi, hor dauden milaka lexikoakin lotutako milaka kontutu ari, neurri handi batean euskaraz edabide hortzain egotea. Eta nire uste hau zala lan periodistikoa izan zen. Aurrekoa kontxo eta zeukan gehiago igual literariotik informazioa zen baita ere, baina artikulu luzegok eta taldeak, personak, lehenengo eskaparateo izan zuten. Ordu arte, o Diario Basko, o SRZ, eta Diario Basko ezan iristen, zeuken beste espazio eta beste zea, eta gero batez ere, eta euskaldunak, bizkat lehentasunak, euskarazko sortzaile, euskaraz bizi izan jendea, eta euskaraz gauza egiten zitunak, eta
Bai, eta hor nik uste konta handi zibiltzen ginela ere herri desberdinak ateratzen, ez? Ez beti Tolosa, askotan Tolosa eta Tolosa, ojo, Tolosa bai, baina beste guztiek eta... Borroka hori izan da nire. Eta Berrobil lengon atea zen orduan guain ateatzea zen ez dakiz zer, eta hola. Alde horretik, lortu da, eskualde bat irudikatzea, horren bakiu Tolosalde urtean, 28 urtegiala, bakiu azpi eskualde gutxi gora banatuta dauden, hori lortu da. Eskualde bat balea, eta atzandik behar baina erabaki duen eskualde mailara bueltatuko dela, zen den eskualdeen argi zeon, zein zien gure herrik. Hogeita zortzi ziren, degorreta ez zeon, baina bila hona eta zorno haiek batzuk. Alde urtatik horrepen bat... Ondia, bai. Eskualde irudikatzea. Aurriko esate genuen, batzen ez da, Josu, norbaitek esatezun, bueno, eske, baina ida Euskalduntzen unibertsitatea baitare, gero eta ez da izeman milaka universitario atatzen dio euskaraz formatuta, hoide irakurre potentziala argiarenak, eluiarrenak, galtzaundirenak eta denanak. Baina gero ez da hori, batea ez da jun, eskutik ez da jun proporzio beren ez da gutxi gore ez. Zerretatu dela euskaran erabilerak imezela, ez euskaldun gehiagotu, erabilera ez da hori da, ezagutza bai, baina... Eta aldekotik ubertzekoaren euskaldunen ezaguarrik aldatu indien, eta horrek irabide konsumoan ere. Nahi dugu azkar eta ondo, eta egiten da aldana, leku askotan bezala. Hor sartu dara, lehen momentuaten gaztek aipatu dugu. Gaztek, gaur egun, 25 urtetik berako eskualdeko zenbat gaztek irakurriko zuten ospiraleko astekaria paperen. Paperen? Ez dakit. Eta horreagoa, eta horretan, jo barra dago, eta nahi ez, hilabete kari batek, oin dala 30 urte bere funtzio urtetzen zituen bezala, pauso batzu eman die, azkeneko urtetan, baina guandik ere irutzea eta zera, eskualdean pauso